Arratsaldeon, eta ongietorriak ikusentzule guztiak zientzia etxean ziklo berri honetara. Gauden egoeran, guzti zaila da edozein ekitaldia antolatzea, eta pentsatu duguna da hitzaldi hauek zuzenean zuen etxetara eramatea. Horretarako antolatu ditugu Beasaingo udalaren laguntzaz, beste Ordonizi Lazkaukoen laguntzaz ere, eta baita ere normalean inguruan ditugun enpresaren babesa, horki, laboral kutxa eta bazkideen laguntzaz ere noski. Guzti hau egiteko, hain zuzen ere, arazo larriak izan ditugu, eta hori hasi aurretik aipatu nahi dizuegu, zen sarea erori egiten zitzaigun. Eta sarea eroitzearekin batera, arazoak izan ditugu aurkezpenak eta egiteko. Beraz, alde una ingo dugu eta ikusiko dugu. Sarea mantentzen bada, ez dugu arazorik izango bestela, horrela izan beharko da. Jarraitu, aipatu gaurko gaia, izango dugula, Wolframa, Eluiar eta Bergara, eta hiru hauek osatzen duten Euskal Hirukote zientifikoa. Benetan, ez dugu ezagutzen, bertatik bertara, 18. mendean eta 19. mende hasieran, Europa mailan teknologi puntakin eta ikerlari hobenekin Bergaran egon zara laborategi eder bat. Eta guzti horretaz, izango diguna da, gaur egun laborategi hori museo bihurtuta bertako zuzendaria den Rosa Errazinek. Rosa, hain zuzen ere, Rosa dugu Hondarribitarra eta Beasainek bizi dugu. Formazioz kimikaria dago espezializatuta polimeroetan, eta gaur egun bera arduratzen da museotaz, eta museo honetan ikusiko duzu ez entusiasmotaz gogo jartzen duen bere azalpenak egiterakoan. Eta besterik gabe gogoratu, galderak bideratu ditzakezuela lehenbizkata sarea elbidera, lehenbizkatasarea@hotmail elbidera, hemen azaltzen ez dituen elbide horretara, eta saiatuko berala gu berari pasatzen ari eta galdera gehien. Eta besterik gabe, berarekin utziko zaituztet, eta aurrera nahi dezunean, Rosa. Bai, eskerrik asko, Jose Luis, Bergarako laboratorium gonbidatu izanagatik. Eta arratsaldeon, pantailaren atzean zaudeten guztioi. Bueno, Jose Luisek esan duen bezala, bizitzen ari garen egoera berri hau ez, erronkaz beteta dago, eta nirea kasu honetan, momentu honetan, entzuleak ikusi gabe, nire seme nerabearen gela zertxobait egokitu ondoren, Euskal Aurkikuntza zientifiko horren berri edo ezagutzera ematen saiatuko naiz. Ni beti esaten dudana, museoan, historia zientifiko horren ondarea edo altxorra gordetzen dugu eta bertan erresagoa izaten da, ez? Baina, bueno, gu gizarte museo bagara eta erronkei aurre egiteko prest egongo gara, ez? Eluiar anaiek duela 250 urte egin zuten moduan, gu ere hortxe gaude laguntzeko prest eta ezagutzera emateko prest. Bueno, itzalearekin hasi aurretik, prestatuta neukan 5 minutuko bideo bat, eta ezin izan dugu, hemen txertatu, baina ez da arazorik, ez da webunea daukazue, webuneko atarian, bertan ikusten baduzue, sartzen bazarete, bertan ikusi dezakezue. Eta bideo hau jarri nahi nuen, iaz prestatu genuen bideo bada, taula periodikoaren nazioarteko urtea zala eta zeozer berezi egin behar genuen, eta Bergarara etorri zen kimikan Nobel saridun horri ongi etorri egiteko. Oso motxe izan beharra zuen, eta 5 minututan egia da, eta gaur egun erabiltzen dugun museora etortzen diren gaztei, helduei eta edonori, pixka kontestua ematen duelako, eta oso laburra da. Baina, bueno, webunean daukazue, eta bestela, hori,
esan du, Jose Luisek esan du bezala, Bergara bertan dago eta euskal aurkikuntza honen inguruko eta txor honen inguruko ezagutza oso urria da, eta beraz, gonbidatuta zaudete. Nere lehenik, euskal aurkikuntza honekin hasi aurretik, zera esan nahi nizuen. Guk, nahi baduzue, pasa dezakezue, itzalearen lehenengo edo hurrengo hobeto, bai? Hurrengo diapositiba, bai? Guk euskal aurkikuntza honen ondarea gordetzen da, eta historia zientifiko horrek eman duen, piezak edo bilduma zientifikoa, historiko-zientifikoa, gaur egun Errekalde jauregian aurkitzen da, bai? Publikoari 2015 urtean zabaldu gerizkion ateak, eta bilduma horrekin Bergarako udalak, guk museo hau Bergarako udalaren zerbitzua da, eta ikusten duzuen jauregi zoragarri horretan jartzea erabaki zuen. Pasa dezakezue. Diapositibaz pasa mesedez. Ikusten duzuen bezala, monumentu ederra da, Bergaran ez da harritzekoa, monumentu historiko-artistiko handiak daude eta asko daude. Kasu honetan, Bergarako udaletxetik 5 minututara edo gutxiagora dagoen jauregi hau da, museo bertan kokatuta dago, monumentua izendatuta dago, eta duela gutxi 2014 urtera arte, Eusko Jaurlaritzak bertan artxibategi edo filmategi artxibua zeukan. Eta, 2014 urtean Bilbora juntziranean, udalak berreskuratu zuen bere jabetza, eta bertan, genuen bildumarekin museoa provisionalki zabaltzea erabaki izan. Ikusten duzuen bezala, lorategi bat ikusten da, eta lorategi eder baten erdian kokatuta dago, baina ez da nola nahiko lorategia ere. Lorategi, adituen arabera, lorategi historiko balio handiko lorategi bada, bai biologikoki edo dauzkan landarek eta espeziengatik, baina baita ere bertan dauden sistema, ureztatze sistema teknologiko batengatik, hor dauden galeriak eta erabiltzen ziren bere garaian, Bergara urez hornitzeko, bai? Hurrengo diapositiban, zera saldu nahi dut, Errekalde jauregia deitzen zaio, monumentu honi, eta hasiera batean, nahiz eta ikusiko dugun proiektu, Euskal Aurkikuntzaren proiektu hori beste egoitza batean gauzatu zen arren, museoa bertan egotea ere ondo ikuste genuen, ze bertan Peña Florida konteak bere azken urteak bertan pasa zituen. Peña Florida konteak ere esango dizuet, Euskal Ilustratu horietako bat izan zen, protagonistetako bat izan zen, eta proiektuaren zuzendaritza eraman zuen, bai? Eta, beraz, ikusten genuen, privilegioa zela, museoa bertan kokatzea. Eta 2018 urtetik aurrera, Bergarako laboratorion, Europako Fisika Elkarteko zientziaren, elkarte horrek zientziaren leku historikoa izendatu zuen laboratorion, ez? Zeukan historia zientifiko horrengatik. Bertako helbidera joten bazarete, elkarte honen webgunera, ikusi merezi du sartzea eta ikustea, ideia bat egiteko, zenbat herrialdek daukaten olako izendapena
izendapeneko lekuak. Eta adibidez, Frantzian, bi besterik ez daude, eta biak Parisen daude, zientziaren historian, garrantzia handia daukatenek, eta Espainian Madriden dago bat, eta Bartzelonan beste bat, observatorio bat, eta Madriden uste dut Residencia de Estudiantes, oso historia polita daukalako. Eta Bergara, Euskal Herrian, Bergara dugu, Portugalen uste dut beste badagoela bakarrik, beraz, guk beti esaten duna, Bergarak duen galdudan historia zientifiko horren lekuko dan museo hau, bat egiten du, Europan ematen dan, baloratzen dan lekuekin, ez? Hurrengo diapositiban, ez dakit Bergara ezagutzen duzuen, bertan dago, baina duela gutxi arte, behintzat Goierritik, eta, ni hasieran Hondarribitik, Bergarara iristea, bere lana zeukan. Baina Bergaran guzti hau sortu zen, ze Bergara Donostitik, Bilbotik eta Gasteiztik erdigunean aurkitzen da, bai? Eta erdigune horretan Euskal Ilustratu asko aurkitzen ziren, garai hartan, duela 250 urte. Eta ikusten duzuen egoitza honetan, errege seminarioa deitzen den egoitza honetan, udaletxearen aurrean dagoen eraikina da, gaur egun UNED-a dago, eta Arantzadi ikastola aurkitzen dira, UNED, unibertsitate bat dago oraindik, baina jatorria guzti proiektu berritzaile, kontatuko dizudan proiektu berritzaile guzti hori bertan garatzen da, bai? Hurrengo diapositiban, zer esan nahi dizuet? Seminarioa deitzen zaion arren, gero ikusiko dugu, elkarte, sortu zen elkarte honek helburua zein zen, baina ez zeukan itxura hori, egoitza horrek. Jesuiten eskola bat izan zen, bai? Jesuita eskolak ez zeuden asko, herri guztietan ez zegoen horrek hori. Eta hau, jesuiten eskola bat zen berez. Baina, 18. mendean, Carlos Hirugarrenak, erregeak, jesuita kanporatzen dituenean, eraikuntza azpiegitura hau libre geratzen da, eta Euskal Ilustratuak, Azkoitiko Intxausti jauregian elkartzen zirena, tertuliak egiten, bilerak egiten, enteratu ziranean, egoitza hau libre geratu zala, bertan beraien proiektu berritzaile eta intzindaria ikusiko duzuen bezala, bertan gauzatzea erabakitzen dute. Eta garbi dago, Bergara Euskal Herriko zientziaren sorlekua dela dudari gabe. Eta zientzia bilduma bakarra, maila handiko bilduma da, eta bakarra Euskal Herrian, noski. Hurrengo diapositibaren esker, pixka kontestua jarriko dizuet, bai? Niretzat 18. mendea oso garbi daukat, baina bai gustatzen zait pixka jendeari gai honetan ezagutzarik ez duena, edo pixkatu ulertzeko proiektu eta Peña Florida kontearen eta ilustratu hauen ideia zintzan ulertzeko pixka bat esango dizuet historikoki zer gertatzen ari zen. Hemen ikusten duzuen bezala, 1751 eta 1772 urte bitartean, entziklopedia, 18. mendean, entziklopedia argitaratzen da. Eta hor bertan, zientzia, letrak eta gauza guztiak argitaratzen hasten dira. Euskal Ilustratu hauek, esan dizuedan bezala, Intxausti jauregian elkartzen zienak eta mundua Europan zehar zebiltzen zian, eta ezagutzen zuten Europan zegoen jakinduria, industria zein zan, eta argi zeukaten Euskal Herrian hori ere bideratu beharra zegoela, ez? Krisi egoera batean zeuden, badirudi gaur egungo gauza badala, baina
krisi egoera batean zeuden, eta, matxinadak ezagunak gertatzen ari zian, eta ze gertatzen da, Euskal Ilustratu hauek, 1774 urtean, elkarte bat eratzea erabakitzen dute. Euskal Herriaren adiskideen elkartea ditzen dena, edo la Real Sociedad Vascongada de los Amigos del País. Oraindik badabil, ni bertako kidea naiz, eta oso gauza politak egiten dituzte. Baina, proiektua bera Bergaran gauzatzen dute, azpiegiturak sortzen dituzte, eta beraien helburua zen, Euskaldunak, edo, orain ikusiko banu ze txikian ikusten dut, beraien estatutuetan jartzen zuena. El objetivo de esta sociedad es cultivar la inclinación y el gusto de la nación vascongada hacia las ciencias, bellas letras y artes, corregir y pulir sus costumbres y estrechar más la unión entre los vascos. Eta horregatik sortzen dute hirurak logoarekin, pixka bat, hiru probintziak elkartzeko helburuarekin. Eta Bergaran kokatzen dira. Egia da, garai hartan, hori da, Bergara da zentrua. Eta orduan horretarako, ondo, pasa, 18. mendeko proiektu berritzaile bat sortzea erabakitzen dute. Nola? Goi mailako irakasle eta ikerleariak ekarriaz, Bergarara ekarriaz, harremanetan zeuden, ikerlari kimikan edo bintzat txoba edakizuen entzako, lauasierrekin, garai hori da, oraindik gasak ez dira ezagutzen, kimika modernoaren sorreraren garaia da hori. Eta orduan, lauasierrekin harremanetan daude, ekartzen dute Prus kimikaria, bestea, lauasierrekin batera, kimika modernoaren aita konsideratzen dena, pentsatu ezazue, ez? Frantziatik, Bergarako herri txiki hortara, kimika irakasle bat ekartzen dute, ikusten duzu, ze mailako erakundea zen. Bestetik, Euskal Ilustratuen semeek Parisen Eluia Arranaiak ezagutu zituzten. Eluia Arranaiak, badakizue, berez, jatorriz Logroñon jaio ziran arren, iparraldekoak ziala bere gurasoak. Bere ama adibidez, Donibane Loitzunekoa eta aita Asparren herrikua. Eta, lanarengatik, aita zirujaua zen, Logroñora juntziran lanagatik, eta hauek bertan jaio ziren, beste arreba bat ere zeukaten. Eta, hauek, bere aitak, Eluia Arranaien aitak, beti, beraien hezkuntzari garrantzi handia eman zien, eta momentu hartan Parisen zeuden. Beste, Euskal Ilustratu hauekin batera ikasten. Eta orduan, proiektu berritzaile hau eratzen ari diranean, elkarteko, Peña Florida kontia, Olaso eta hainbat, ilustratu, proiektu hau erregeari aurkezten diote, eta dirua eskatzen diote, proiektu hau aurrera eramateko. Eta orduan ze gertatzen da, hori lortu alizateko, akordioa lortzen dute, baina horren ordainez, zientzialari bat espia industriala egiteko preste egon behar zeukan. Eta Eluia Arranaietako Juan Jose aukeratzen du elkarte honek, proposatzen du. Juan Jose Eluiar, erregeak edo gobernuak eskatzen du espiaitza hori egiteko prest. Eta hor proiektu baliabide hauekin, espiaitza proiektu hau aurrera eramaten da. Aurrera. Orduan, horre azpiegitura eta giza baliabide horiek kontutan hartuta, lorpen zientifiko ezagunenak, gehiago ontziran, baina badakigu zein dan,
1783 urtean, wolframia edo tuxtenoa izenez ezagutzen den elementu kimikoa. Gero aurrerago esango dizuet zer dan eta ze suposatzen duen, bai? Eta ezagutzen ez dan beste aurkikuntza bat eta niri aipatzea gustatzen zaidana da, bertan zegoen irakasle bat, beste frantses bat, Chabanot, Pierre-François Chabanot, berak lortu zuena izan zen platinoa xaflakor egitea. Zer esan nahi du horrek? Platinoa elementu kimiko bezala aurkituta zegoen, baina ez zen erabilgarria ze ezpurutasun asko zeuzkan berarekin eta oso zaila izaten zen purifikatzea. Orduan, irakasle honek, Bergaran zegoen irakasle honek zer lortu zuen? Platinoa purifikatzeko teknika eraginkor eta errez bat. Eta, hau, adibidez, aurkikuntza hau ez da ezagutzen, baina arrazoia zein den esango dizue. Gertatu zana zen, Espainiako erregea enteratu zanean, aurkikuntza honen berri izan zuenean, berehala Chabanot irakaslea Madridera eraman zuen, ze, klaro, gaur egun badakigu platinoaren balioa zein dan, eta galdu egin zan. Aurkikuntza horren sekretupean gordezan eta galdu egin zan. Baina, Bergarara etorri zan, urte pare bat beranduago etorri zan, irakasle suediar bat, Suediatik ere irakasleak etorri ziran, eta dokumentatuta dago, nola idazten duten, esanez, hemos ido a un pueblo entre España y Francia, un pequeño pueblo, eta esaten dute, y las infraestructuras son 5 veces mayores que las de Uppsala. Pentsa Bergara zertzan garai hartan. Osea, ez da guk esaten dugula edo Bergaran esaten, ez, hola da, dokumentatuta dago. Izugarrizko azpiegiturak zeuden Proust kimikariak, kimika modernoaren sorrera garai hartan, lehenengo laborategi, kimika laborategi modernoa antolatzen du, azpiegitura bikaina dira, eta ikerlari eta zientziala irakasle bikainak daude. Eta horren ondorioz lortzen dira lorpen zientifiko hauek. Horrengoa, esan dizuedana, Proust kimikaria, guni formazioz kimikaria, eta beti komentatu dugu Prousten legea, eta gaur egun DBH-en seguru ematen dutela, edo batxillergon seguru. Pentsatzea Bergaran egotzala klaseak ematen, ez? Eta maila hortako irakasleak egon ziala, ikusten duzuen hor, irudien ikusten duzuen, plazatik 50 metrotara dagoen etxe horretan, gaur egun ez dago etxe hori, beste badago, baina bai gordetzen da bere ataria. Eta bertan zegoen Prousten montatutako edo antolatutako laborategia. Seminarioa, Bergarako errege seminarioa oso zabala zen, esparru handiak hartzen zituen, zientziaren alor askok lantzen zituzten. Hurrengua, eta orduan, esan dizuedan espioitza plan hori, daude argitalpen ugari, nahi baduzuen museoa etortzen bazarete, museoko liburutegian badaukagu gai honen inguruan interesa baldin baduzue, hori, Euskal Herriaren adizkiden elkartea edo Labaskongadak, Marinako ministeritzarekin harremana zeuzkaten, eta dena oso ondo planeatuta zeukaten. Nolako espioitza izan behar zen. Marinari interesatzen zitzaion gauza zen, Eskoziako kainoiak oso kalidade honekoak ziela. Eta Juan Jose Eluiar horren berri horiek ezagutzera bidali zuten. Azkenean, Espainiako armadari edo marinari hori interesatzen zitzaiolako. Eta oso ondo azaltzen da liburu honetan nola izan zen espioitza plan hori. Esaten dizuen, askotan ipuin bat kontatzeko moduko espioitza da. Hurrengo,
Orduan, behin espilitza plana onartu ondoren, Elhuyarran, nahiz eta Juan Jose aukeratzen duten espilitza egitera, bai bidaltzen dituzte 1732-33 urteetan ikasketak egiteko bidai bat egitera, bai, natur zientziak, ez bakarrik kimika edo fisika, baizik eta zientziaren alor desberdinak ikastera Europan zehar, bai. Orduan, egon ziren, Alemaniako meategi desberdinetan, eta, bidai bat egin zuten, ikasketak egiteko. Hurrengoan, eta, momentu batean, hemen ez dut azaltzen, ze oso, ikasketa bidai luze, horren ondorioz, hainbat gauza gertatu ziren, ze, hemen asko luzatuko nitzake, baina, ze gertatu zen, momentu batean, ustuz, 1781 urtean, Fausto Elhuyar, Bergarara itzultzen da, bidai horretatik, eta irakasle gisa hasten da Bergaran, errege seminarioan. Eta Juan Jose jarraitu egiten du. Bidaiatzen. Eta Juan Jose Suedian bukatzen du. Zergatik, garai hartan, kimika arloan onenak zirenak suediarrak zirelako. Eta Upsalan zebilen, Schill eta Tober Bergman zientzialari onenekin ikasketak egiten eta lanean. Eta beraiek ere hor wolframioaren susmoan, elementu kimiko horren atzetik, eta baina ez zuten lortu, gero esango dizuen nola, ez da wolframioa, ez da topatzen horrela bakarrik mineral batean aurkitzen da, bai? Eta hauek bazekiten mineral horretan beste elementu kimiko ez gain, elementu berri bat zegoela, wolframio edo tungstenoa, baina ez zuten lortu. Eta Juan Jose Elhuyar, suposatzen dut, esperimentu horien berri izango zuela edo ezagutuko zuela, eta 1783 udan Bergarara itzultzeko esaten diote. Eta bertan itzuli egiten da Bergarara, eta bere anaiarekin batera, Bergaran zegoen anaiarekin batera, lanean hasten da. Eta pentsatu, udan etorri zen, eta 1783 iraian, wolframio, hau da, elementu kimiko berri bat aurkitzea lortzen dute. Hurrengo diapositiba, ikusten duzuen bezala, hau da, elkartea ez, Euskal Herriaren adizkide elkarteak argitaratzen zituen lanak, beraien aldizkaria da, ikusten duzue, behan 3 baten logoarekin, eta oso, hau ere musuan ikusi dezakezue, bertan azaltzen da, Elhuyar anaiek nola egiten duten guztia. Nola benetan norbaitek interesa izango balu, hau irakurtzea gomendatzen dio. Eta bertan oso ondo esaten dute, wolframita zinualde, hau da, Sajonia eta Bohemian arteko meategi bateko minerala hartzen dutela, abiatuta, lortzen dutela elementu kimiko berria. Aurrera. Eta, taula periodikoa badakizue, jarri dut ze momentu hontan dugun erakusketa da, eta, gaur egun 118 elementu kimiko ezagutzen dira, guztia, ni beti esaten dudana, letratakoa direnak, eta beti kimika ikusten dutenean, eta taula periodiko bat ikusten dutenean, beldurtu egiten dira, baina nik uste dut kultura zientifiko minimoa behar dela, eta wolframioa, horri ez da ikusten, baina 74. Zenbaki atomikoa duen elementu kimikoa da, eta
Europan tungstenoa deitzen zaio, bai? Hori esango dizuet zergatik. Aurrera. Orduan, wolframa ikusten duzu hor bi mineral daude, bai? Bata da xelita, lehen esan dudan ikerlari edo kimikari suediar horren omenez egindakoa, xil, deitzen dana, eta gaur egun mineral honeri xelita deitzen zaio, baino bere garaian tungstenoa deitzen zitzaien, hau da, piedra pesada, bai? Eta hor ikusten duzuen bezala, kaltzioa dauka, wolframioa dauka, eta oxigenoa dauka, bai? Eta orduan, beraiek, suediarrak, mineral honekin lanean hasi ziren wolframia isolatu, edo horretik esaten da isolatu nahian. Baina, elhuyarra nahiek, beste mineral bat hartu zuten, wolframita, lehen esan dizudan bezala. Ikusten duzue, formula horretan, burnia dauka, manganesoa, wolframioa eta oxigenoa. Eta orduan, bertatik abiatuta lortu zuten wolframia. Eta orduan, beraiek oso garbi esaten dute, beraiek esan dizuedan lan horretan, wolfram deituko diotela. Eta gainera, idatzian esaten dute, nola, suediarrak abiatzen dirala, tungsteno, mineral, orain gaur egun xelita dana, tungstenetik abiatzen dira, baina beraiek ez oso garbi esaten dute, behin eta berriro, beraiek wolframitatik abiatzen direla. Horregatik, beraiek isolatutako elementuari wolfram deitzen diotela. Bai? Beraz, hemendik, gero errepikatuko dutzen askotan, nik uste dut euskaldunok, behintzat, tungstenoa ez dugu erabili behar. Ni badakit, ze gero komentatuko dizu zertarako balio dut, ze zagarri ditun wolframioak edo tungstenoak, eta badakit, zuek hemen askotan igual erabiltzen duzuela. Aurrera. Ez dut ondo ikusten nik gaur hemenengo prestatuta nuen aurkezpenean, baina, hemen ikusten da pixka bat, tungsteno edo ezkerreko laukitxuan azaltzen da suediarrek, Shell eta Bermanek, kimikari suediarrek hauek, tungstenotik abiatuta ikusten duzue, kaltzio wolframatoak, eta, ze prozesua jarraitu zuten. Eta elhuyarra nahiek, beste mineraletik abiatuta, azkenean 4 erreakzio dira, gaur egun oso sinplea direna, kimikan ezagutza minimo bat daukana, ez da beste munduko gauza, 4 erreakzio besterik ez ziren, baina ni beti esaten dudana, elhuyarra nahien wolframia lortzea lortu zuten, gauza simple batengatik, gaur oso zentzuzkoa ematen duena, baina kontutan eduki behar dugu, garai hartan Lavoisier oxigenoarekin dabilela, eta orduan oxigenoa eta gas guztiak ez dituztela, badakite zerbait dagoela existitzen diala, baina ez dakite oso ondo zer dan, eta orduan teoria desberdinak daude, flogistoaren teoria, garai hartan, hau da, kimika modernoa sortzen ari da, eta oraindik ere gasak ez dakite, ez dituzte identifikatzen, eta orduan, elhuyarra nahien ideia izan zen, azken erreakzio horretan, ikusten duzuen, azken erreakzio horretan, azken erreakzio egiterakoan, arragoa edo esaten dana, krisola, erderaz esaten dena, azken pausua egiteko labean, klaro, azpiritura potoloa zeuskaten, labe itzelak zeuskaten, baina estalkia jarri zioten, tapa jarri zioten, eta oxigenoarekin kontakturik ez edukitzeko. Eta orduan, lortu zuten. Hori izan zen trukoa. Esan dezagun, gaur egun oso erresa ematen duena, baina hori esan nahi nizuen. Garai hartan, etzekiten oxigenoaren existentzia nola identifikatu edo nola bere eragina ez zuten ezagutzen behar bezala. Eta orduan, hori da lortu zutena. Aurrera, orduan, esan dizuedan erreakzio hori erresa da, baina kontatuko dizuedan, wolframioaren orain esango dizu zertarako erabiltzen den, wolframio edo tungstenoa,
Eta da, justu, esan, erakutsi dizudan taula periodiko horretako elementu edo metal bada, elementu metaliko bada, baina da, fusio temperatura altuena duena. Horrek zesan nahi du. Temperatura oso altuak jasaten dituela edo aguanta ditzakela. Orduan, isolatzeko ere oso labe potentea behar izan zituzten. Baina, Bergarako laborategian badirudi horrelako instalazioa zeuzkatela. Oso labe handiak eta orduan horren ondorio izan zala. Bai, hasieran esan dizudan bezala, baliabideak, azpiegiturak eta jende ikaragarri ona. Bueno, orain, pixka bat historia eta nola gertatu zen azaldu ondoren, esango dizuet zertan erabiltzen da. Wolfram izan dugu fusio temperatura altuena duen elementu kimikoa dela, bai? 74. zenbaki atomikoa duena, eta oso gogorra, eta orduan, ezagarri horiengatik, oso estrategikoa izan da, eta izaten jarraitzen du. Wolframita, minerala, meategietatik lortzen da, eta gaur egun Txinak dauka bere portzentairik handiena, eta Europako nazio batuak menpekotasun hori murriztu asmoz, pixka legedia arautzen dabil. Ni hala ere, wolframioa zer dena ikusi, edo ez baduzu inoiz ikusi, kilo bat wolframio erosi nun erakusketa iraunkorrerako, eta bertan ikusi dezakezu erakusketa iraunkorreko vitrina batean, bai? Baina ez da bakarrik laborategiko edo gauzak egiteko, baizik eta bere erabilpena, bonbiletan, orain arte erabili ditugun bonbilen ari hori egiteko erabili dira, nahiz eta Edisonek bere garaian aspalitik asmatu, bonbila eraginkorra etzan lortu wolframioa jarri zutenen arte, erabili zuten arte. Eta orduan, Bigarren Mundu Gerran adibidez, bonbila egiten hasi ziren garaian, wolframio oso material preziatua izan zen. Eta nola oso gogorra dan, Hitlerren garaian, Bigarren Mundu Gerran, Hitlerren baliabide guztiak erabili zituen wolframioa lortzeko. Eta Frankorekin akordioak lortu zituen wolframioa lortzeko. Eta Espainian, esango nizueke, interesa balin baduzue, non dagoen, Portugalen badago. Eta hori, oso material preziatua estrategikoa izan zen. Baina gaur egun ere erabiltzen da. Eta zertan, hor ikusten duzuen irudian, nik aurrekoan lagunekin hitz egin da, komentatu zidana, TIG, soldaduretan erabiltzen da. Elektrodo hori ikusten duzuen, elektrodo vertikal hori, wolframiozkoa da. Eta soldadura egiten denean, arku voltaiko horretan temperatura oso altua lortzen dira, baina wolframioak edo tuxtenoa, TIG bezala, tuxten inner gas izena dauka berez, seguro zuetako askok ezagutzen duzue soldadura metodologia hori, horregatik da, wolframio erabiltzen da. Eta nik ere Bergarako enpresa desberdinekin harremanetan egon ondoren, badakit, gauza gehiagotarako erabiltzen dutela tuxteno. Adibidez, hurrengo diapositiban, ikusten duzue hor, adibidez, musean badaukagu pieza gonbidatuen vitrina bat, eta hor ikusten dituzuen torlojuak, eta alboan badaude eraztun hexagonal batzuk, horiek wolframiozkoa dira, eta dira torlojuen buruari forma emateko, eta oso pieza gogorra dira, eta horregatik wolframioa erabiltzen da. Hurrengoa, gaur egun estrategiko izaten jarraitzen du, azkenean fusio nuklearraren inguruko proiektu handi horietan erabiltzen da,
barruko zati hor ikusten duzuen bidetxo hori wolframiozkoa da. Xafla txikiz osatutako plakak dira, wolframiozkoa, eta hor temperatura itzelak lortzen dira, eta horretarako wolframioa behar dute. Wolframioa edo tungstenoa. Bai? Hurrengoa. Baina, bueno, ni beti, ni uste dut, wolframioaren inguruan esan dizuedan bezala, nahi duzuen azalpen gehiago zaila egiten zaitu horrela, ez? Hobe da Bergarara etortzea, baina ni wolframioaren aurkikuntza, ez? Eta 18. mendeko garai zoragarri edo, ez? Izugarri horrez gain, Bergara 19. mendean, ze, claro, 19. mendean hasieran hori bukatzen da, elkartearen, gobernuak ez du gehiago, ez da gobernuaren elkartea, eta bukatu egiten da garai hori. Baina, 19. mendean zehar, errege seminarioa, ze azpiegitura ona da, izaten jarraitzen du, eta 19. mendean zehar, hezkuntza zentro, erreferentziazko hezkuntza zentro bat izatera pasatzen da, bai? Bai, estadu mailan eta baita Euskal Herri mailan. Orduan, hor ikusten duzuen dokumentuan, bai, hori da, 19. orain fatxadak daukan 19. mendeko aldaketa obra bat egin ondoren lortzen dena da, eta bigarren hezkuntzako instituto probintziala izatera pasatzen da. Hau da, ni gaztei esaten diet. Orain, bigarren hezkuntzako herri bakoitzean, bat baino, ikastetxe bat baino gehiago dago, bigarren hezkuntzakoa. Garai hartan, estaduan hezkuntza ezartzen hasten da, reglatzen arautzen hasten da, eta esaten du probintzi bakoitzean instituto bat egon barra daukala. Eta horietako Gipuzkoakoa Bergaran kokatzen dago. Bai? Orduan, bigarren hezkuntza ikasi nahi zuena, 19. mendean Bergaratik pasa beharra zeukan. Hurrengo diapositibaren bitarekin ikusten duzu hor Real Seminario Científico e Industrial. Hau da, inginieritza eskola bat. Estaduan esartzen dira, klaro, ikusten da berriro ere atzeratuta da bilela Espainia, industrializazioa aurrera doa, eta berriro ere atzeratuta geratzen da Espainia. Orduan, Espainiako gobernuak ezartzen ditu, ingeniariak formatzeko 4 eskola, bata Madriden, Bartzelonan, Sevillan, eta 4. Bergaran. Osea, 4 besterik ez zeuden. Eta niretzat datu importantea da, ze beti komentatzen dugu, Bilboko ingenieritza eskolak badaukan ospea, baina ez, garai hartan, 19. mendean, hau da, 1851. urtean, Bergaran ezartzen da, eta esartzen da baita ere, errege seminarioan. Hurrengoa, baita ere, azten dira, lehenengo behategi meteorologikoak ezartzen. Pixka bat, eskatzen da, herri desberdinetatik datu horiek bidaltzea. Eta probintzian bakarra zan, eta hori ere Bergaratik hor ikusten duzue, portadak, eta hor ikusten dira, garai hartako, ze temperatura, ezetasuna, eta hainbat datu bidaltzen dira. Eta eskuinan ikusten dugun Dominiko bada, ja 1880 urtean, hezkuntza zentro hori pasatzen da, bai apaiztegi bat izatera, apaizen ikastetxe bat izatera. Ordura arte etzan izan. Baina 1880 urtean Dominikuak sartzen dira, eta hor ikusten duzuen Dominikoa berezia zan. Bera ere, Darwinen teoria zala eta, fede katolikoa eta zientzia uztartzeko modua topatzen hasten da. Azkenean ikusten duzu hor, Alamenian dauzkan txoriak, ez? Museoan dauzkagu, eta zientziak ikasten hasten da. Hori pixka bat, edo alde egiteko, zientziaren alde egiteko, edo fede katolikoaren alde egiteko. Eta ulertuko duzuen bezala, Elizatik, edo komunitate hortatik bota egin zuten.
baina bilduma zoragarria, naturzientzien bilduma zoragarri lortu zuen. Ez dira eiza trofeoak, dira zientzia garai hartan, 19. mendean, zientzia, naturzientziak ikasteko eta irakasteko erabiltzen zen materiala. Hurrengo diapositiba, mesedez. Bai, orduan, ikusi duzu historia, luze horrek, hor ikusten duzuen, adibidez, fisika, ni naiz berez, fisika eta kimika instrumentuen kontserbazioan eta ikerketan aditua, eta hauen, holako gabinetea zen, hau da Bergarako fisika erakusteko erabiltzen zuten materiala. Ikusten duzuen bezala, denetarik dago, eta horretarako erabiltzen zuten. Garai hartan, 18. eta 19. mendean, teoria ikasteaz gain, gero, horrelako fisika kabinetea ditzen zaien geletara juten ziren, eta esperimentua edo legeak frogatzera juten ziren. Hurrengoa. Naturzientzietan ere, ikusten duzue, leopardoa, tigria, hartza, hortxe dugu, holakoa zen erabiltzen zuten piezak. Ondoren, orduan, guk jakin dezazue, 3.000 obiektu zientifiko ditugula, 18. eta 19. mendekuak, alde batetik fisika eta kimika instrumentua ditugu, mineralak eta fosil pila bat, eta giza anatomia modeloak, garai harteko zientziaren irakaskuntzaren lekukoa direnak, eta zoologia bilduma ikusgarri bat. Hurrengoa. Ikusten duzue, iruditan, asko gustatzen zai, ideia bat hartu dezazuen, ezta? Zientziaren alor desberdinetan, materiala behartzen. Gaur egun liburuekin eta internet bidez lortzen dira, baina piezak behartziran. Eta esan dizudan bezala, museoa 2015an zabaldu genuen arren, gu proiektu oso luzea da, bilduma guzti hau berreskuratu genuen, instrumentuen eta bilduma hauek restauratzen zeuden profesionalekin elkarlanean, eta beti Foru Aldundi eta Eusko Jaurlaritzatik diru laguntza jasoaz, horiek berreskuratzen pasa ditugu urte guzti horiek. Hurrengoa. Ikusten duzue, hemen, goian ikusten duzuen teleskopio bat, ez da dauka beste misteriorik, baina ni esaten dudana, teleskopio modelo hau, identifikatuta daukagu ze etxetan egindakoa dan, eta ze garaitakoa dan, eta urte askotako ikerketa ondoren, lortu genuen, Frantziako erregeari egiten zion etxe batean egindakoa dela. Eta orduan esaten genuen, euskarria faltako zaio, baina bertan jarri behar dago. Horbean bere azpian dagoen fonografoa adibidez, hori da, Edisonek Frantzian komerzializatu zuen lehenengo fonografo modeloa. Pentsa. Hori Parisia juten bazate, Pariseko AGMT museora, bertan beste badago eta Madrideko Museo Nacional de Ciencia y Tecnología beste bat. Oso modelo gutxi egin ziren, ze lehenengo modeloa izan zen, eta ulertuko duzuen bezala, etzan oso eraginkorra, argizarizkoak baino lehenago sortu zen fonografoa da, tinfoil modeloa, hau da, estainuzko xafla bat, eta biratuz, bertan kon horretan hitz eginez, vibrazioak grabatu eta erreproduzitu egiten ziren. Orduan, oso altxor handia daukagu. Euskal Herrian gordetzen dana. Hurrengo diapositiba.
ikusten duzue, guk guzti hau ez zegoen horrela, gero erakutsiko dizu ez zelanak egiten dituen, eta ikusteko zegoeratan zegoen guztia, guzti hori mekanikako edo magnetismoaren inguruan lan egiteko, edo elektrizitate estatikoaren inguruan lan egiteko, ikusten zuen fisikako, entzinako manualak edo liburuak lortu genituen, eta horregatik daukagu, museo dauka liburutegi espezializatu bat, eta, piezak bezain baliotsua direnak, eta, pixkanaka, junginan hasiera batean, zertarako balio zuten, zer dan falta zitzaiona, zeinek asmatu zuen, eta noiz ekarri zuten Bergarara. Eta horregatik dakigu, 3.000 pieza guzti horietatik denok ez dute balio berdina, baina asko eta asko oso balio handikoa dira. Hurrengoa. Etxean, guri nire kasuan, ni beti esaten dudana, duela 25-26 urte hasi nintzanean, interneterik ez zegoen, gaur egun, seguraski Breton jarri eskero edo zeo zer jarri eskero, igual sartzen zara. Nik aparatu hau ez euskaten markei argazkiak egin, eta Parisera lanera jo nintzen, ze dokumentazio gutxi zegoen aparatuen inguruan Bergaran. Eta Parisera joan behar izan nun, ze gehiengoa Parisen erositakoa zen, instrumentu mota hori deitzen zaie, instrumentos de precisión deitzen dena, bai? Eta garai hartan, 19. mendean, Paris da leku, erdigunea komertzio honetan. Orduan, ia denak Parisean erositakoa dira, eta, ikertzen juten ginen bakoitzean, konturatzen ginen, Euskal Herriaren adizkiak beti, edo zein garaitan, kalidade oneneko etxetan erosten zutela. Gero 19. mendearen azken laurdenean, Alemania hasten da, Siemenseneko etxe batzu ditugu, baina beranduago hasten dira eta desberdina dira, eskalan lantzen hasten dira. Baina hau dira, nik esaten dudana, artisaua, lanabez, bakanak, artisautzan egindako lanak dira eta oso polita dira gainera. Hurrengoa. Beti ni nire instrumentu buruz ari naiz, baina jakin, zoologia bilduma ikaragarria dugula ere balio handikoak, beti esaten dudana, eta gainera Agurretxe beste pelikulan bertan grabatzen egon ziren, laboratorionen, biltegi, naturzientzien zoologia biltegiko pieza batzuk hartu, eta beraien estenatokia prestatzeko. Eta esate dizut, oso exotikoak dira. Hurrengo diapositiban ikusiko dugun bezala, ikusten duzue, horra adibidez, ni ez naiz oso aditua, honetan nire lankidea beha. Da biologo, alor desberdinetako teknikaria ditugu, eta hor, ez dakit nola esan, loro horren artean, ondoan dagoen hori loro berde antzeko bat, ikusten baduzu hori kakapua da, eta hori Zelanda berriko espezie bat da, gaur egun oso arriskularrian dago desagertzeko, eta hegazti badan arren ez du egiten. Eta garatu duen gauza bakarra da berde kolorea. Luma guztia berdea ditu, belardian kamuflatua izateko. Ze, klaro, depredadore hegaztiak etorri ziranean, putreak eta saiak eta berala desagertu ziren. Eta arratoiek etorri ziranean, sakabo, eta oso gutxi geratzen dira. Eta hor, vitrina hortan ikusten duzuen bezala, mundu guztiko espezie desberdinen aurkezpena dago, bai? Horre, esaten dizuet, ikusi egin behar dira, ze diapositiba honetan ez da gehiagia adierazten. Orduan,
Guk museo honekin ziten du, bai, bilduma daukagu, baina guk bildumarekin bakarrik, gaurko itzalian bezala kontatzen dugu zer dira, baina gu hori, baina zer gehiago gara, bai. Museoaren beti esaten dugun azken helburua edo azken xedea zein da, ezagutzera ematea edo jakinaraztea berrikuntza, hezkuntza eta zientzia ze garrantzitsua dian gizartearen aurrerapena eta garapenerako, ez? Nik uste dut zenbat eta, ez? Zientzia gehiago ezagutu hezkuntzan zabaldu eta berrikuntzarekin aurrera egiteko probabilidade gehiago dagoela. Hurrengo diapositiba. Momentu honetan, museo guztiek bezala, egiten duguna da, aldi baterako erakusketa, momentu honetan taula periodikoaren erakusketa ditugu, hurrengo bi diapositibak horren inguruko irudiak dira, eta museo itxita dagoen arren momentu honetan, hor dago, ikusten duzue, hor taula periodikoaren inguruko mahai badugu kubotan, elementu kimiko bakoitza hartuz gero, hor ikusten duzuen pantailara joan, eskaneatu egiten da kodea, eta elementu bakoitzaren inguruko informazioa jasotzen da, bai youtuberrak, bai, edonolako informazioa. Eta, unidade didaktiko bat egin genuen, egia da, irakasle, Bergarako ikastetxeak nik uste dut pozik daudela, aukera hau dutelako, bertan, olako, taula periodikoa erakusten hor, adibidez, ikusten da, mobilak egiteko, naturan dauden elementu kimikoak zeintzu diran, eta ze proportziotan, eta zeintzuk erabiltzen diran mobilak egiteko, ikusten duzue, horko, batzutan laukizu zen badaukate elementu kimiko batzuk, eta horretarako, eta orduan, ikusten da koloren arabera, zenbat geratzen diran, zeintzu dauden agortzeko moduan, eta bertan ikusi dezakegu elementu bakoitzeko albisteak, gaur egun manejatzen direnak. Ondoren, eta, baita gure, adibidez, museo itxita dago, museoak badauka lana momentu honetan, kriston lana dauka, urtero doaintzak jasotzen ditugu, jendea dituen tresneria eta guri, museoaren politika, sarrera berrien politika jarraituz interesgarria dela ikusten badugu, jasotzen joten gara, eta restauratzaileek ikusten dituzue, hor, museo laborategi badauka, eta bertan, restauratzen edo batzutan, kasuntan, hor ikusten duzue kakapua da gainera uste dut, pelukeria egiten edo dena. Hau da, nik ere gustatzen zaidan irudia erakustea. Hau zan, guk lanean hasi ginean. Ikusten duzue hor nire ezkerrean, hori seminarioko ganbara da eta bale baten eskeletua da. Akuarioneko bale espezie berdineko balearen eskeletua. Gertatzen dena da, museoan ez dagoela aurkeztuta, lekurik ez dugulako. Hor ikusten duzue, nola zeuden animalia, infestatuta zeuden, orduan ere lankidea hori berreskuratzen saiatu zen, nire instrumentua hor dena desmontatuta, eta egia da, ikerketa lan izugarria izan dela eta polita, baina urte askotako lana izan da. Hurrengoa, eta gaur egun, dena identifikatuta eta behar bezala gordeta. Erakusketa iraunkorrean bat pieza ezagutzen dira, baina beste guztiak biltegietan. Zetasun eta temperatura egokietan jasota. Eta azkenik, uste dut, bukatzen, hori da, bukatzen ari naiz, esan, zientzia, teknologia eta berrikuntza jardunaldiak antolatzen ditugula azaroan, eta hau komentatzen du, guk herriarentzat edo eskualentzat bintzat tresna gisa jaio ginen, hau da. Momentuko erronkei aurre egiteko edo laguntzeko edo prest, orduan. ZTB jardunaldi hauetan, ZTB Bergara webunean sartzen basate ikusiko duzue, ja laugarren urtea da antolatzera goazena, eta eragile pribatu erakunde desberdinek parte hartzen dute, eta izugarrizko programa lortzen du, bai? Eta oso
transversala da, momentuko beharrak eta garatu eta aurrera egiteko lan egiten dugu. Nik uste dut horrek ere azkenean museoaren lana betetzen dugula. Besterik gabe, uste dut denboraz. Ondo nabilela edo... Bai. Ezta, txaloak entzuten ditut, behasengo balkoietan, beraz, 8 direla, suposatzen dut. Bueno, Rosa, ezin genitun txaloak eman itzaldietan bezala eta kalenan daude. Bueno, ez dakidana da, norbait dagoen, edo oso astune izan naizen, edo... Ez, oso egokia eta oso ondo kontrolatu duzu. Nik bi galdera jaso ditut, Rosa. Alde batetio, Goierriko hitzako kazetariak bideratu digute galdera bat. Hain zuzen ere, honela diote, argiaren garaian, izugarrizko aurkikuntzak egin ziren zientziaren estanda eman zen. Posible ikusten aldezu ilustrazio garaiko moduko beste lorraldi bat? Momentu hontan, olako, nik ez dut, zaila ikusten dut olako euskal aurkikuntzari. Benetan esaten dizu, eta astu egin esatea, elementu kimiko baten aurkikuntzaren jabe diren herrialde asko ez daude, ez pentsa edo zein herrik daukan aurkikuntza. Nik ez dakit, aurrera begira mundu honetan, globalizatuta dagoen mundu honetan ikusten dut zaila dela, bai? Oso taldeka egiten da lana, bai? 18. mendean bakarka esan dezagun lan egiten zuten. Eta nik uste dut gaur egun, hor daude, Japoniarrek 119 eta 120 elementu kimikoaren atzetik edo lortzeko puntuan daude. Baina egia esan momentu honetan, gaztegi esaten diet, ilusioz, lan eginez eta aurrera eginez eta berrikuntzarekin bat eginez formatuta ez, eta zientziarekin bat eginez, gauza lortu daitezkela, eta bide horretan hori planteatzen da bukaeran. Astronauta bat Marten, auskalo, agian Marten beste aurkikuntza bat lortzen dugu, baina nik ikusten dut orain momentu honetan nola herrialde bati edo behintzat pertsona bati bakarrik bideratzia zaila, baina dena posiblea da. Ni positiba naiz berez, orduan momentu hauetan, begira, seguruenik zeo-ze baten bat espabilatu egiten da eta olako virus sistrin batek ekiditzeko modu azkarra bat topatzen du edo ez dakit. A ber, ezken beste galdera batzuk bat zeuden, baina batean pilatu ditut pixka bat. Hain zuzen ere, jendeak eskatzen zuen informazio konkretua, familiekin joateko modukoa da museoa, salneurriak horre, agian zeuke gogoratzea zein dan web horria eta pixka bat egokia izan diteke. Baina galdera hori familiekin joateko modukoa da. Bai, erakusketa eraunkorra daukagu eta bai heldu eta umeekin ze pieza originalak ikusteaz gain, panela daude noski, gainera hilabete honetan inglesa ere txertatu dugu, ze kanpoko jendea atzerritarrak nabaitu ditugu, baina jolas moduko interaktiboa daude, adibidez Fausto Luiar daukagu hor, wolframioa isolatu nahian. Eta oso polita da, jendeari sartu egiten da eta oso gustora egoten da. Bideoak ere badaude, hau da, publiko mota desberdinetarako. Eta gainera, ikastetxe kultura zientifikoa gaia egiteko erabiltzen dute erakusketa iraunkorra. Osea, taula periodiko badago interaktiboa, jakiteko, elementu bakoitza zertan erabiltzen da, ni beti erabiltzen dut selenioa. Selenioa zertarako erabiltzen da, nik gogoratzen dut HS txampuan adibidez, selenioa erabiltzen da. Egina daukagu taula
periodiko interaktibo bat, zeinetan azaltzen den, ikusi daiteke joku baten bidez, gauza bakoitza zertarako erabiltzen den, ez? Eta hor ikusten duzu, bai, ez dakit, zentru teknologiko edo zientzia gunetako zuzendariak etorri dira, eta sartu egiten dira, eta baita umeak bai, ez? Esatea, platanoa, platanoa zer dauka, venga, guazen topatzen. Eta oso ondo dago. Eta, prezioi dagokionez, gube printzipioz, dena webunean ikusi dezakezue, laboratorium.eus webunean, hor informazio guztia dago, baina jakin 2 ordutegi motagoten da, udakoa, uztailaren batean hasiko dana, eta egunero zabalik egongo dana, 10:00-tatik ordu 2:00-tara, eta arratsaldez 4:00-tatik 7:00-tara, eta igandeetan ere goizez bakarrik. Eta orain momentu honetan itxita dago, baina laizter bisitetarako segurtasun protokoloa lantzen ari gara Eusko Jaurlaritzarekin batera, eta gure museoa egia da txikia dala, eta orduan ez dugu aglomerazio lanik, eta tarifa aurten ordaintzen hasi da lehenengo aldiz, aurten, orain arte doainik izan da, baina 14 urtetik berakoek doaini daukate, eta 75 uste dut 75 urtetik gorakoek ere, eta bestela 3 euroko sarrera da uste dut. Bestela, eta talde bereziek euro eta erdiko kostua dauka. Rosa. Primera. Urrengoan, Rosa, eskarrik asko lehenengo zeure itzaldigatik, eta egin dezuna aleginegatik, zaitasun tekniko guztia gaindituz itzaldi aurrera eramateko. Jendea jakingo balu nola ibili geran, 50 minutu faltazirenean, aurrera atera dugu eta eskertzea baino ez dugu elizien. Hori hona, probatu ibilia da. Vale, badakizuen. Urrengoan Bergaran bertan ikusi nezitu. Hori da. Museoan bizitan. Hori da. Nahi duzuenean, eta goierritar guztiak, gonbidatuta. Mila esker eta datorren ostiralera arte. Datorren ostiralean, gure artean izango dugu, bai? Arazo gazitzezkigu ez dugu ondo entzuten. Ez da ondo entzuten. Esaten nizun, eskerrik asko eta hori entzun da, eskerrik asko zuritzaldigatik eta izan ditugun arazo eta aurre egitegatik, eta jendeari esan, lehenengo eskertu horregotea, eta datorren ostiralean izango dugula beste hitzaldi bat ospiretan ere, bertan izango dugula Guillermo Euskal Herriko Unibertsitateko birologo aditua, eta izango digula, gazteleraz datorren ostiralean, el nuevo coronavirus después de la pandemia. Eta besterik gabe, eskarrik asko Rosa, eskarrik asko regontzeraten guztiak, eta hurrengor arte. Vale, eskerrik asko zuei agur. Bueno, Rosa, ya...